Apur bat aurrerago, Kristo santu bat duen horma hobi batekin egiten dugu topo. Kontrabandokoa da, 4 hiltze dituelako igartzen da. Estatu espainoleko Kristu gehienek oin bat bestearen gainean izaten dute eta hiltze bakarrak zeharkatzen ditu. Zelaia. Sarreran harrizko arkua duen etxezarronek erdiko dobelan berako armarriaren zati zaharrenaren erreprodukzioa dauka. Berako zenbait etxeetako armarrietan agertzen den moduan eta baita udaletxekoan ere, lantzek golde mutur alderantzazkatuen itxura hartzen dute. Hau da, muturrak beherantz dituztelarik. Etxezarra hau 2. mailako Santiagorako bide bateko erromesentzako ospitale gisa erabiltzen zela esaten da. Gurdi bide zorra dauka ikuluan barrena, sarrerako atea eta etxearen atzealdean dauden belardien artean. Batzuetan, ziklokros lasterketaren bat igaro da bertatik.